right, you ready? Okay. Si vais acabando. Hello. Translators. All right, ready? Translators. Okay, very good, thank you. Egunon. Por favor, vais terminando. Egunon eta ongi etorri, prentsaurreko honetara. Muy buenos días a todos. Es un placer y un honor para el festival. Plazera eta orea da, Donostia Zinemaldiarentzat. Ethan Hawke, aktore, gidoilari eta zuzendaria gaur hemen aurkeztea berak Donostia saria jasoko du. Gaur gauean Ethan Hawkek arro egon behar du. Ibilbide profesional ezin hobea izan baitu, bertan sari asko jaso ditu, errekonozimendu handiak ere bai, 50 izenburutik gora dauzka interprete den aldetik. Ethan Hawke Donostiara etorri da, alde batetik Donostia saria jasotzera, baina baita bere azken lana aurkeztera ere. The Magnificent Seven, western klasikoaren remake bat, beste bertsio bat, eta Antoine Fuquaren esanetara egin du lan hori. Hawke jauna prest dago, zuen galderei erantzuteko, bai azken lan horri buruzkoak eta baita bere bilbideari buruzkoak ere. Espainieraz egingo dut galdera, naiz eta ez duzuen ulertuko. Guillermo del Toro handiak esan zuen behin, pelikula bat egiten zuela estudioetarako eta beste bat berarentzat. Pentsatzen dut estudioetarako film horietako batzuk asko gustatzen zitzaizkiola, baina Hawke jauna badirudi hau dela zure egiteko modua, ezta? Bai, jende askok dauka teoria hori. Clint Eastwoodi entzun nion bat eurentzat, beraientzat eta beste bat nerorentzat. Hori esaten zuen Eastwood jaunak. Egia da dirua irabaztea lortzen ez baldin baduzu, jendeak dirua irabaztea lortzen ez baduzu, ezingo duzula jolastu, beraz gauza batzuk, edo batzuetan gauzak zaildu egiten direla. Zein da nire trikimailua? Lehenbiziko filma John Donterekin egin nuen, Los Exploradores River Phoenixekin, eta John Dontek hainbeste irakatsi zidan, Roger Cormanek ere genero filmak egin zituen, berak esaten zuen genero filmak egitea erresa dela, baina proiektuetan maitasuna eta energia txertatu behar duzula. Nik genero film onak ikusi nahi ditut, baina pasioa edo energia eta maitasuna daukatenak. Eta ez adibidez arte eta entsegu pelikula pretentzioso bat, ezta? Aktore ibilbide ona zingo duzu izan oreka batera iristen ez bazera. Beti pelikula bera, mota bera egiten baldin baduzu ez da erresa. Erantzungo nuen, noski? Y dirías también que... Eta esango zenuke baita ere, estudioekin filmak egite horrek botere gehiago ematen dizula bestelako abenturatan abiatzen zanean film indiak egiterako, adibidez. Bai, adibidez, guk ondorengo pelikula bat egin genuen, bigarren pelikula bat egin nahi izan genuen, eta horretarako finantzia bidea lortu genuen beste baten bitartez. Egunon, Hawke jauna, zorionak Donostia sariagatik, filmarekin asko disfrutatu dut. Hemen remake bat daukagu, klasiko batena, Steve McQueen, zeuden, Yul Brynner zegoen hasierako hartan, Charles Bronson. Presiorik sentitu duzu pertsonaia hau jokatzerakoan? Eskerrik asko.
bai, beti sentitzen dugu presioa horrelako lan bati ekiten diogunean, alegia jendeak aurreko harreman bat daukenean. Adibidez, Hamlet egiten baldin baduzu, beste Hamlet batzukin alderatuko zaituzte. Eta gauza bera gertatzen da, The Seven Magnificent hauekin, ezta? Beti egongo dira alderaketa horiek, konparazio horiek jatorrizko arekiko. Jendea badaukalako jada harreman bat hasierako arekiko. Hasierako kritikak irakurtzen baldin badituzu oso txarrak zian, oso kontrakoak ziren, baina denbora pasatu ala jendeak harreman bat sortu du filmarekiko. Nik ez dut horrelako presio berezirik sentitzen. Errespetu ikaragarria diot Denzel Washingtoni eta Antoine Fuqua ere bai. Nik banekien gure film propioa egingo genuela. Izenburua bai erabiliko genuen, baina azken estudioa pixka baten gainatzeko da, horrelako film berezi bate sortzeko. Guardasolo moduko bat da izenburu hori. Antoinek Hollywood estiloko film bat egin nahi zuen, eta Denzel Washington leyenda bat geneukan ondoan, eta berak eramango zuen western hortan lidergoa. John Waynek bezala edo William Holdenek bere garaian bezala. Beraz, zoragarria izan zen, ze Denzel Washingtonek Dick Cheney estiloko tipologia hori hartu zuen western bat sortzeko, baina era moderno batean. Brasiletik nator zorionak hain aktore ona izategatik eta hain zuzendari ona izategatik ere bai. Nik gehiago jakin nahi nuke zuzendari lanean ze urrats egin dituzun eta pixka bat ze ibilbide egin duzun alderdi horretan, zuzendari zaren horretan. Eskerrik asko galdera hori egiteagatik. Bitxia da ona etortzea, sari bat eskuratzea. Norbaitek olako loriak egiten dituenean, zugatik, sentipen berezia da sentitzen duzu. 30 urte dara matzat lan honetan, eta nolabait horrelakoetan aurrera begira jartzen zara, pentsatuz ze gertatuko den urrengo 30 urteetan. Entrenamendu moduko bat izan da orain artekoa zinemara modu sakonean hurbiltzeko. Interpretazioa gero eta interesgarriagoa da niretzat. Aktore lana gero eta interesgarriagoa da. Gazten nintzenean, askoz naturalago izaten saiatzen nintzen, ni neu izatea, horixe interesatzen zitzaidan. Baina, adinean aurrean noan aldetik interesatuta nago pertsonaia ezberdinak, bereziak ezberdinak egiten. Baina urrengoan gustatuko litzaidake Donostira etortzea nik zuzendutako film batekin. Ze zine izarra izatea da pixka bat gizon gazte baten jokoa. Orduan, hortik aurrera evoluzio bat egon behar du, bilakaera bat egon behar du. Eta nik zorioneko izan, naiz zuzendari onenekin lan egin dudalako. Hemen eseri nahi zenen gogora etorri zait, 18 urekin nola Japoniara bidali ninduten Robin Williamsek ezintzuelako joan, ezta? Hilako poeten kluban. 18 urte prentsaurreko batean, era bat izoztuta, itzultzailea bertan, enekin ezer esateko, ez da Robin Williamsekin ze zoragarria izan zen lan egitea, hori bai, hori xe besterik eneken. Baina, tira, divertigarria izan zen zinemaldietara jotzea. Eta zinemaldiei buruz asko baloratzen duan gauza bat da, negozioaren alderdi bat dela, baina zinea ospatu egiten duela. Ze askotan dirua irabaztea ospatzen da negozio horretan, eza? Askotan dirutan neurtzen da arrakasta, baina zinemaldietan aldiz kalitatea egoten da eta zuek hori babesten duzue. Zineak eskaini dezakenaren gainean idazten duzue eta horri esker zinearen komunitatea asko aberatsagoa da. Horregatik balio handia ematen diet horrelako zinemaldiez, ahaztu zait galdera zein zan, zertaz ari nintzen. Hurrengo galdera mesedez. Egunon.
ikusi zaitugu zuzendari askorekin lanean. Eta horietako asko behar bada belaunaldi berrikotzat jo ditzakegu. Gero, bueno, film gehiago egin dituztenak ere bai. Baina Sidney Lumetekin adibidez, egin duzu lan baita ere, eta nik jakin nahi nuke ze alde aurkitu duzun lan egiteko bi modu hoien artean klasikoagoa den hori, eta gero gazteagoa edo berriagoa, belaunaldi berrikoagoa den hori. Gero, kurise moduan jakin nahi nuke, esploratzailei buruzkoa da zure lehen filma, jakin nahi nuke, nostalgia moduko horretan, zein den zure ikuspegia. Lehenik, Marlon Brandok esan zuen oso gustuko duen zerbait. Eta zuzendariarekin hitz egiten dudanean hortaz gogoratzen nintzen. Bere bilbidearen erdiparean zegoen interesa galdu horretik. Eta berak esaten zuen, ezinbestekoa zela zuzendariarekin espiritualki ezkontzea. Alegia, zu haren irudimenaren produktu bat besterik ez zinela. Beraz, balio ikaragarria dauka, era guztitako zuzendarekin lan egitea. Alejandro Amenabar, adibidez, oso ezberdina da. Alfonso Cuarónekin alderatuta, edo Sidney Lumetekin alderatuta ere oso ezberdina da. Nik sentitzen nuen, ziniren kameraren aurrean nengoenean, hor ikusten nun, zenolako irudimena zeukan berak, eta berak gainera Marlon Brando zuzendu zuen, eta hor leinu bat ukitzen ari nintzela sentitzen nuen, eta zuzeneko telebistatik zetorren zuzendari hori, aurreko belaunaldi batetik beraz. Geroztik Neronen belaunaldiko jendearekin lagin dut, eta aurrerantzean gazteagoekin lan egingo dut. Eta horrela bizirik mantentzea lortzen du Neronen irudimena, nire jakin mina, beraz hori da nire sormen bizitzaren alderdirik baliotsuena. 80ko hamarkadari dagokionez, nik esploratzaileetatik ikasgai haundi bat jaso nuen. Hori horrebatu genuenean, esatzen genuen arrakasta haundia izango zuela, $30 milioi inguruko kostatu zen ure egitea, eta arrakasta haundi izango zuela uste genuen, baina porrotik aragarria izan zuen, eta aldiz nik ikasgai haundia jaso nuen handik. 13-14 urte nituen, eta lehenengoz ezagutu nuen zinearen negozioari. Eta orduan konturatu nintzen, porrotei aurre egiteko modurik aurkitzen ez baldin baduzu, orduan ezingo dituzula ez da ere arrakastak lixeritu. Urtea behar izan dituen casting batera berriz joan alizateko, ze erabat erreta sentitu nintzen egoera horretan, baina benetan orain balio handia ematen diot, ze badirudi orain jendeak remake bat egin nahi dutela, iruditzen zait harrigarria. Baina argia dago, luzaroan bizitzen baldin bazea azkenean jendari edozer gauza gustatzen zaiola. Egunon. Galdetu nahi nizuke, edo eskatu nahi nizuke, hausnarketa bat egiteko, ze bilakaera bizitu duen zure herrialdeak, ez da? The Magnificent Seven ezberdina da, nola ez? Baina indarkeriari dagokionez, proposatzen zaiguna, legetik kanpo dabilen jendea, arazoak konpontzeko, eta orduan, nahi nuke jakinea, hau gustatuko litzaioken Donald Trumpi. Eta nola ikusten duzun zure herrialdea? Ziur nago Donald Trumpi gustatuko litzaiokela filma. Baina ez dakiz zertaz ari dan filma, alegia jendea elkartzen dela bere kontra joateko eta berari irabazteko, ez da? Seguruenik eluke ulertuko. Bada zerbait, benetan zoragarria horrelako remake bat egiterakoan, da, ni 1970ean jaio nintzen, Austin, Texasen, eta nik originala jatorrizkoa ikusiko nuen, ez dakit, 5 bat aldiz edo horrela, 12 urte nituenerako, igande arratzaldean ikusten zen, telebistan adibidez.
Eli Wallach, makillaje iluna, mexikara zentu oso txarra, baino entretenigarria, nola ez, eta 7 aktore zuri, aktore mexikar bat ere bat zegoen tartean. Baina, Amerika definitzen da zurien arabera film hartan. Antoan egiten saiatu den gauza zoragarrietako bat da, eta horregatik filmak berak hitz egiten du, esaten du aurreiritzien edo gizon zurien aurreiritzien artean nabigatu nahi dugu. Hor bakarrikan aipatzen da arraza bat. Antonek esaten du, Clint Eastwood gela batean sartzen baldin bada, jende guztia geldirik geratuko da. Eta Denzel sartzen baldin bada aretoan, hori ere, jendea geldirik geratuko da. Kasu honetan, Denzelen kasuan, ez dakizu oso ondo zergatik gelditzen dan, geldik jendea. Eastwooden kasuan, arma bat daukalako da, baina Denzelen kasuan ez dakigu. Anistasunaz hitz egiteko onena da film bat egitea, kultura ezberdinetako jendea elkartu eta film bat egitea. Alaskako kide bat izan dugu, gure taldeko aktore honetarikoa, lehen ere western bat egin da zeukana, The Good, The Bad, The Weird, benetan western oso ona, eta Magnificent Sevenekin sesio jarraitu egin genezaken, Denzel Washington, tira, zen olako lankideak, zer esan dezaket. Zoragarria izan da gu guztiok batera lan egitea, eta zuzenean behar bada arraza kontu ez hitz egitea, baizik eta besterik gabe hori erakustea. Hitz egiten dugun bakoitzan, gutako batek hitz egiten duenen arrazakeriari edo arrazari buruz hitz egiten dugunean, behar badan gehiegi hitz egiten da. Baina ez da aipatzen zenbatetan egin dezakegun lan elkarrekin, elkar hartuta. Eta ni alde horretatik oso harro nago film honetaz. Izugarri gustatzen zait era honetako filmak egitea, non hurrengo belaunaldiko gazteek, aktore gazteek lan egin dezaketen. Esango nuke, azpitestu moduan ageri dela indarkeriari buruz, pistolei buruz, benetan interesatzen zait galdera hori. Ze lege asko eskatzen dira armen, pistolen alde, nik uste dut hori harrigarria dela. Azkenean, arteak islatzen du ikusi nahi duguna. Zentsurak ez dut uste lagunduko lukeenik armen aldeko legeak sortzen. Nik uste dute jendearen bizitza salbatuko duna politika izango dela. Politika, pistolak barkatu armak kendu egin behar dira, zoroei, umei, armak kendu egin behar zaizke, eta politikak aldatu behar du, hori horrek aldatuko luke kultura osoa ere. Baina, ez dakit, Wild Westi buruz hitz egin nahi baldin baduzu, edo film bat egin nahi baldin baduzu, orduan ezin dituzu armak edo pistolak kendu. Western batelako. Zorionak filmarengatik. Atzo Urrearen herria ikusi dugu, baina galdera izango litzateke ze Magnificent Seven beharko genituzken beste herriak askatzeko. Lehen galdera zerikusia zeukan The Magnificent Sevenen remake batekin. Eta erantzuna izan behar zuen The Magnificent Seven zazpi samurairen remake bat zela. Eta mito bat dago horren oinarrian, alegia David eta Goliat, alegia, hainbeste historio daude historian zehar, ez bakarrik fikziozkoak, historiakoak ere bai, alegia jende multzo txikiak abiatzen direnak bestei laguntzeko. Ez dakit modu burutsu batean nola erantzun zure galdera horri. Honako hau esango nuke, baina
filmeak mito bat ekartzen digu, leyenda bat ekartzen digu. Eta, bueno, arrazari buruzko gauza oso agerikoak alde batera uzten ditu, eta hitz egiten du baita ere diruak ekartzen ditun gehiegikeriari buruz, alegia kasu horretan herri hori desagertzear dago diru nahiaren diru gehiegikerien ondorioz, eta hor jendeak bat egiten du. Samurai hitza aipatu dut lehen, eta samurai hitzak esan nahi du zerbitzatzea. Film honetan ere legetik at dagoen jendea aipatzen du, eta hoiek abiatzen dira jendeari zerbitzatzeko. Eta esango nuke horixe dala gure bizitzan egin behar duguna, ez batzu bestei lagundu, ez dakit horrela entzun dudan, baina saiatu naiz. Nik galdetu nahi nizuke, Latinoamerikaren ikuspegia nola aldatu den zinean, eta ia zuk ezagutzen ote duzun pertsonaiaren bat jokatzea gustatuko litzaizukena. Filmera eramatera gustatuko litzaizukena. Latinoamerika mugimendu zirraragarria ematen ari da zinearen munduan. Guillermo, Alfonso, oso lan ona etortzen ari zaigu, iristen ari zaigu munduaren parte horretatik. Ez dakit Apokalipsis Now nola egin zen dokumentala, gai hori hartzen duen dokumentala. Zinean, baliteke literaturan bezala gertatzea, alegia, gutako edo zeinek idatzi dezake liburu hon bat, papera eta boligrafo besterik ez dugu behar, baina filmen kasuan, hasieran eta urte askoan zehar $1000 behar zenituen, baina gaur egun gero eta merkeago bihurtzen ari da, telefonoa dauzkagu, kamera dauzkagu, eta orduan ekarpenaren arabera izango dira onak film horiek. Nazioarteko zinea, lehen baina askoz gehiago edo zeinek egingo du. Niretzako txarra izango da, ze diru galduko dute ez, hori txantxa bada. Nik esango nuke oso ona dela. Eta etorkizunera begira, gure profesionari dagokionez, benetan oso alderdi zirraragarria dela. Nazioarteko zine, benetan interesgarria eta eraskotakoa ikusiko dugu. Brandok Zapata jokatu zuen. Ez dakit nik aukerarik izango dudan. Politikoki inkorrektua da, baina gustatuko litzaidake Zapataren pertsonaia jokatzea. Lehenik zorionak, sariagatik. Zuzendaria hemen egotea nahi nuen, ze nahiko gogorra izan behar zuen nire galderak. 2 galdera. Lehena. Bigarren aldia da zuzendariarekin batera lan egiten duzula. Okarrez banago. 3. Bigarren galdera. Hain gazte izan da, kurrikulum harrigarria daukazu. Zer egin duzu hori lortzeko? Hori da galdera. Maite zaitut. Bueno, erantzuna horretik. Lehen ahaztu zait aurreko galderaren harira azken urte honetan zehar. Novela grafiko bat atera zan, Jeronimo hori buruz. Eta horri buruz hitz egin nahi nuen, ze oso harro nago, historio ezberdinak kontatzen ditu. Eta film bat egingo banu eta Latinoamerikako historiako pertsonaia jokatzeko modu izango banu, Txirokawa, Apatxeak horra agertzen dira eta behar bada
hori gustatuko litzaidake, ez da, euren ikuspegitik kontatzea gauza nola izan ziren. Lehenbizi, westernetako pelikutan beti pertsona zuri bat ageri da, baina gustatuko litzaidake beste era baterako egitea natibo amerikar baten papera. Egin nahi nuke. Bueno, mila esker esaten diazu gazte nagola. Antoanekin 3 biderlan egin dut. Brooklyneko onenak, The Brooklyn's Finest. Denzelek eta Antoanek 2 lan egin dituzte elkarrekin, Training Days and The Protector. Kasu honetan 3 elkartu ginen, eta arrazoi dezu nahiago nuke Antoan hemen egotea, ze benetan asko estimatzen dut, eta nik Denzel eta Antoan entzate festa bat antolatu nuen, ospakizunetarako. Orduan, Antoan eta Denzel film bat egitera zijoazela santziaten, eta hartu gaitu nion, eta zein gehiago ongo da film horretan, eta santziaten ez daukagu beste inor, eta orduan esan nion, baina horrendik beste 6 falta zaizkigu, eta orduan esan nion, aizu, hor tarte bat, hor leku bat egiten ez badiazu, orduan ez dago festarik, eta santzian, bai, oso ondo, venga, eta hortik aurrera, lan egin genuen. Jenny Nice, Bartzelonatik nator, egunon. Ni jakin nahi nuke zer egin nahiko zenuken, zer geratzen zaizu ikasteko maila profesionalean. Eta beste galdera pertsonalago bat. Zer kezkatzen zaitu, zer ematen dizu beldurra bizitzan munduan? Zer ematen dian beldur, hiltzea. Ez dut hil nahi, hori argi daukat. Munduari dagokionez, hori galdera handia da, beldurgarria. Ni beti saiatzen naiz, nire bizitzan, helburu bat hartzen, lan artistiko esanguratsu bat egiten saiatzen naiz. Helburu txikia da, istorioak kontatzen saiatzen naiz, literatura, dokumentalak, novela grafikoak eta bar. Arteak, oroar, indar kolektiboa dauka. Gure kontzientziaren parte izan dadin. Guztion arteko elkarrizketa behar dugu. Gure osasun mentala bezain onak gara pertsonak, eta hor sartzen da artea ideiak espresatzeko moduri dagokionez. Nik arteari emango nioke bizitza, ez dut uste asko aldatuko naizanik aurrerantzean. Ze lan hartu nahiko nituzke? Adibidez, Denzel bezalako pertsona batekin lan egitea harrigarria da. Bitan egin dut jada. Denzel profesionala handia da, eta horrelako asko daude, profesionala handi asko dago zinean, baina izar asko egon badira, baina izar eta oso profesionalonak diren horietako asko ez daude, eta Denzel da bat. Berak lan asko egin du arrazaren inguruko gaietan, eta ziurrenik desente goaituko du horrek baita ere, ezinbestean egokitu baitzaio, baina adibide badat zen lortu dezakegun gure lanean. Lehen esan dudan bezala, gero eta ilusio gehiago daukate lanbide honetan nik alaba gazte bat daukat, eta gero eta motibatuagoa dago arlo honekin, eta horra adibidez interesa handia eragiten dit ikaslearen eta irakaslearen arteko harreman horretatik. Tira, nik gazten idealismotik asko ikasi dut, dauzkaten esperantza horietatik asko ikasten dut, jakin min horretatik asko ikasten dut, eta horrek bizi-bizi mantentzen. Horregatik baita ere nire lanbidean gauza ezberdin asko egina izan ditut.
zu profesional moduan ikusten baldin baduzu, zeure burua berbada hor badago zerbait aspergarria, ni saiatzen naiz beti maitasunez egiten duan lana. Egunon, Hok, jauna. Zorionak hasteko Donostia sariagatik, zure ibilbideagatik. Zure maila altuko aktore batek nola egin ditzake film handi horiek eta baita ere film independenteetan lan egin, nola lortzen du, nola lortu daiteke hori, oso zaila iruditzen badizait hori lortzea. Bai, oreka mantentzea lortzen duzu, bai, hori da nire bizitzako helburuetako bat. Azken batean, oreka hori aurkitu nahi dut. Jan Casabetek esan zuen, ondo dago edo zein motatako reality sinpleak egitea, adibidez, telebistan. Hori ondo dago, argi baldin badaukazu zein dan zure artea zertara itzuli nahi duzun. Zenbaitetan, pixka bat jendea urak daramatza, ezta? Darama eta askotan zeure ikuspegia, zeure ahotsari eustea zaila da. Askotan zaila zaigu bizitzarekin zer egin nahi dugun jakitea, eta gero eta zailago bihurtzen da gainera. Zenbat eta gehiago egin, zenbat eta gehiago jardun. Horregatik nik baditut, zenbait heroi, benetan beren buruarekin zintzo jokatu duten hoiek dira nire heroiak. Alegia, enpresa munduan gehiagik lan egiten baldin baduzu, estudio handiekin lan gehiagik egiten baldin baduzu, horrek nolabait markatu egiten zaitu, eta ni saiatu naiz ikuspegi hori ekiditen. Baina aldi berean jokuan egon nahi dut, joku horretako kide parte izan nahi dut. The Magnificent Seven film horrekin disfrutatu dute, gozatu dute gehien. Ze jendeari ere gustatu iten zaio Toronton ikusi genuen, eta konturatu ginen jendea benetan oso pozik ari zela ikusten. Eta horrek poza hundi eman zian, batez ere Antoni begira, ze berak westerrekiko erabateko maitasunaz jokatzen duelako. Neri era guztietako filma gustatzen ezkit. Eta gustatzen ez zaidan bakarra izango litzateke inor pentsatu ez duen hori. Ikusten dezunean bat ere gogorik gabe egin dala. Xehetasunak landu gabe. Estudio handietan pelikula bat, film bat egiten duen bakoitzean, niretzako arrakasta bat da. Baina nire ametsa hori da. Arte populista, arte pertsonala, biak egitea. Eta oreka bat erdiestea nire lanbidean aurrera egin ahal izateko. Arte populista egiten dezunean ez zara arro sentitzen. Horregatik aktore askok bukatzen dute mozkortuta, ez da? Zergatik, ez daudelako arro, ez da? Jendeak esaten dizu, ze polita egin dezun hori, baina zu ez zaude arro. Eta hori oso sentipen konplexua da eta aktore gazte asko ondatzen ditu. Ni pozik nago. Bueno, berriz ere zure galdera hori erantzungo dugu aldudan guztietan. Egunon, ongi etorri, The Magnificent Seveni buruzko galdera bat dauka. Zure pertsonaia beti pentsatzen ari da bukaeran. Eta zuzendari zaren aldetik jakin nahi nuke ze bukaera, ze amaiera mango zenion zure pertsonaiari. Eta beste ze pertsonaia jokatu nahiko zenuken zurea izan ezean. Bueno, Antoanekin lan egitean gustatzen dizkidan gauzetako bat da, zuzendariek askotan dana ondo pentsatuta izaten dutela aldez aurretik. Antoanen kasuan ordea beti bihotzarekin jokatzen du eta egokitzen joaten da. Nik zuzendu izan banu film hori,
bueno, berdin hilko nintzen. Zen nik esan bainion Antuani, tira, nik hor kanpandorrean hil nahi dut. Eta Antuanek esan zion, ez, baina zu pertsonaia bestelako eriotza mota dauka. Baina azkenen zer egin zuen berak esan zuen, baina oso ondo dago. Zure ideiari jarraituko diogu. Berak egin zuen ni han kanpandorrean hiltzea. Metralladora metralleta ark ni kanpai dorrean akabatzea nahi zuen, ez? Oso modu groteskoan hil behar zuen pertsonaia horrek hiltzeko hainbesteniko beldurra zuen hori. Ikaragarri gustatu zitzaidan nola erori izan pertsonaia eta zuzenean hilerrira erori izan. Ikaragarri gustatu zitzaidan. Ze beste pertsonaia jokatu nahiko nuken? Tira, horrelako film bate egiterakoan talde lana da nagusi, hilako poeten klubaren kasu gura kartzen dit burura. Pelikula horrek ez dauka zer ikusirik gutako batekin, ez talde batean bezala, musika talde batean bezala, nor bere instrumentua jo behar du, baino elkarri entzun behar diogu, jakiteko zer jo behar duzun une bakoitzen. Arriskutsua da, talde lanean, nolabait bestea zanpatzea, bestearen lana zanpatzea. Eta horretarako gogor lan egin behar izaten da, eta arrona gorretaz. Hildako poeten klub hartan, Peter Weir oso argia zan, oso azkarra zan, oso keinu txikiak eskatzen zizkigun, oso modu definituan egin behar genuen lan, eta han zerbait ikasi nun, ez? Orain adierazi dudan hori egiten ikasi nun, eta film honetan ere aplikatu dut. Hemingwayk esan zuen paragrafo bakoitzean esaldi onena hartu behar dela eta beste guztiak kendu, eta horrela sortzen dela testu on bat. Tira, talde lanen ari zarenean nolabaiteko ondoan dagoen historio bat sortu behar duzu, eta nolabait azpian daukan pixu hori adieraztea, hori da garrantzitsua. Horrela pentsatzen saiatzen naiz ni. Zuk izeberra ikusten duzu, baina goiko aldean bakarrikan, baina nolabait azpian dagoen indar hori ere eman behar da. Bueno, gaizto originala izatea, zaila da gaur egun. Eta hori adibidez niri asko gustatu zait eta interpretazio oso ona iruditu zait. Before Sunrise trilogia hori ikaragarri gustatzen zait. Ni jakin nahi nuke, historia osoa entzun dugun, ezagutu dugun, edota zerbait geratzen zaigun ikusteko. Eta beste zerbait, beste lan gehiago egin barotu dituzun. Jakin nahi nuke baita ere, Boyhood errodatzea nolakoa izan zen, alegia, nola sartzen da eta ateratzen da bat pertsonaia horretatik. Boyhoodi buruz interesgarriana da, Richardek eta biok Before Sunrise eta Before Sunset idazten ari ginen bitartean, Boyhood idazten ere ari ginela. Beraz, urte asko eman genituen proiektu hori garatzeko lanean. Beraz, simbiosi moduko bat gertatzen da trilogiaren eta Boyhooden artean. Pertsonaia nagusia denbora da, aita denbora. Da aktore nagusia lau film horietan trilogian eta Boyhooden. Beraz, egongo ote da beste filmik, egia esan ez dakit. Nik uste dut trilogia horrek osotasun bat daukala. Before Sunset bukatu genuenean, nekien beste bat egingo genuela, baina orain beste bat egin behar bagenu, zerbait erabat berria izan behar luke, erabat ezberdina. Trilogiari gustatzen zaidana da, hasieran 40 urteko bikote bat daukagu, borrokan ari dira, eztabaidan ari dira, eta azkenekoan ia modu berean bukatzen da, ezagutzen ez duzuenentzako. Beraz hor badago zirkulu oso bat, ez da? Horrek ez du esan nahi beste erabatera egin ezin genezakenik, ez? Hasieratik egin jezke. Noski denbora gehiago hartzen baldin badugu, fan guztiak hilak izango dira, ez da, tamalez?
Ulrikek esan zian behin, tira, behar bada, 30 urte itxoen beharko gehan nuke, bai, tira, ez dakit nik hainbeste itxoen dezakegu, ze orduan ez dakit nori ajolako zaion, nori interesatuko zaion, beraz ikusiko dugu ze gertatzen den, mila esker. Puertas de recibir un premio como este, si hace uno una... Jakin nahi nuke horrelako sari bat jasotzerakoan, ea aurretik egin duzun lan hori aztertzek era jartzen zaren ala ez. Ba, hausnarketara eramaten zaitu horrelako sari batek. Ez dakit edukazio txarrekoa den, ez? Ba, bozgora ez dut inoiz esan ez da neuroberia ere. Baina pensatzen baldin badu 40 urte daramatzat, dauzkat eta 30 urte daramatzat aktore lanetan. Beste 30 urtean lan egiten baldin badut, ba, 75 izango ditut, eta jarraitzen baldin badut lanean 2 aldiz irabaz nezake Donostia saria? Jo, ba, ikaragarri gustatuko litzateke 2 aldiz jasotzea Donostia saria. Alegia, horra helburua, ez? 30 urte barru, interesgarri sentitzea izan direla 30 urte horiek. Alegia, lehen 30ak baina interesgarriak izatea bigarren 30 urteak. Aitonak, 80 urte bete zituenean, hitzalditxo bat, hitz batzuk eskaintzen zitugu. Eta orduan bere helburua hurrengo 10 urteak onenak izatea nahi zuela. Helburu batzuk ezarri zizkion bere buruari, ez zituen hori guztia lortu, baina ez zaion gaizki joan ere. Beraz, gure honen eman behar dugu, aldugun ondoen egin behar ditugu gauzak. Ze lortzen dugu hausnarketara jartzen ditugunean horrelako gaia, bueno, nire onena eman dezaket. Estimatzen dizkitzue galdera horiek, ze nire lanbideari buruzko gauza zailenetakoa da, aukeratzea. Alegia, aktorek aukera onak egin behar dituzte, eta inork ez dizu hori esaten. Aktore bakoitzak ere bidea aurkitu behar du. Alegia, film hau egin, ala ez egin, nire baitan hartu beharreko erabakia da. Ez dakit pertsonaia baten barruan zerbait aurkituko dudan esperientzia ona edo erabilgarria izan dadin. Hori nik erabaki behar dut. Zenbait kasutan jendeak esan dit, ez etzazu lan hori aukeratu, eta nik ala ere, bai, haren bila abiatu naiz. White Fine aukeratu nuenean, denek esaten ziaten, baina denek esaten ziaten, ez, bueno, amura egin beharko nuela, baina inorretzen erekin Alaskara etorri eta osoekin entrenatzen eta bar. Bueno, nik erabaki horiek bakarrik hartu behar ditut. Ni naiz hori guztia egin behar duen bakarra, eta 8ekin lan egitea ikaragarri gustatu zitzaidan, esperientzia ederra izan zen, baina etzan gozamenezko esperientzia bat izan. Hola de nuevo. Kaixo berriz ere. Novela grafiko bat idatzi duzu, Apatxei buruzko gerra zibila jorratzen du. Zure bilbidari buruzko novela grafiko bat egingo zenu, ze kolore izango luke, ze irudi jasoko genuke? Oso interesgarria, bukatzeko. Bai, nire bizitza novela grafiko bat balitz, zein izango litzateke irudia, ez? Azaleko irudia, liburuaren azaleko irudia. I don't know, ez dakit. Ez dakit, behar bada, ni nire lanik onena interpretatzen King Lear interpretatzen, benetan zarra, 87 urterekin, ez dakit hori izan nahi nuke. Eta ziurrenik ez dut hori ikusiko. Mila esker, plazera ondila.